ikastolanetza da, 60. hamarkadan herrin sortu zen gizon emakume talde batek ikusizuna, euskararekiko zeon egoera ikusita aurrea behira zerbait inberra zehola. Eta bizkana aurreak ahondia eta aliatu geha gaurko egunea, base bat badago, asentatuta dago ikastola, ume pila bat abiltza, eta erakutsitue urte guzti hobetan, euskaren ikuspegitik beti balore batzuk umei aurrea teatzeko eman berdian balorek gure ustez, euskaran ikuspegitik ikusita. Netzako hori da ikastola. Aliatu geha momentu batea, konsolidatuta don, bat. Baina beti nik ezautuetenetik, gure alabak eta hasi zianetik ikastolan, beti izan da, dana auzolanen, danak bultzaka beti, danak pres laneako, gurasok eta irakerrek eta hola ezaututu beti. Hasiera hartan, urte mordoska batzuk batzorden egon ginean, gazteoko sartu zianen, hemen segitu dugu, oantxe arte, zehose mueblekin berbazian, oestekin berbazan, antolatu berbazan, kilometroak antolatu gendu nene zean egon nintzen, arduradun egon nintzen montajeko arduradun, lana berezik izan zian. Baina, beti esan duenen, hau iteko dakau eta etorriko altzea, beti prest. Bakit, gu han egon gineanen, jendia bazion aurrea behira, eta keixo ni baino gehiago egin zuenak, eta sekilenak, baina guk hitzatek gendun egunekoa. Aurten, hola, zein behar da aurten, hau. Datorren urten atzea pausua egin dugu, berriz ingo jau eta berriz jarriko jau. Baina, nik egin pentsatzen ontaino aliatuko zanikan, eta gutxillo egan ez. Nik bi alaba ditut, bilak hemen egon dira, oan bat batzorden dago gaina, eta hori, oan dauzkat lagu bilo bat oan digan hemen dabiltza, eta familia balore horietan, espero dut, segitzia urte askotan.